gizartekintza diputatua eta egunon baita ere lantegi batuk eta berako ordezkari eta torrezati guztiei. Bueno, nik uste dut labur izango naiz, nire ustez datuak nahiko adierazgarriak dira, ezta? Ez da gauza gehiagirik izan behar ikusi gara eraikuntza, zera eraikuntza egokia, zera eraikuntza guztiz inguru honetan ondo sartuta, eta ikusi behar eta aztertu behar datuak, ezta? Eta datuak hitz egiten dute eurak bakarrik. 40 lanpostu berriak horietatik 30 urritasunen bat duten pertsonentzako, 100 plaza adimen urritasuna duten pertsonentzako, Uribe Kosta eta Getxon dekogun eskaerari erantzun egokia emateko. Zerbitzu berritzaileak, teknologia berriei lotuta daudenak, eta beraz etorkizuna duten jardueratan oinarritutako proiektua. Getxoren modernizazio prozesuaren barruan jarduera ekonomikoa sustatzeko helburuaren beste aurrera pauso importante bat ere, dudarik gabe. Eta azken batean ikuspegi soziala ezaugarritza duen proiektu garrantzitsua. Hauek dira datuak eta hauek dira azken batean aldundiak, udalak eta batez belantegi batuen arteko eta BBKaren arteko elkar lanean egindako aleginaren fruitua. Eta hori azpimarratu nahi dut gaur, elkar lana eta ematen duten fruitu. Azken batean harro egoteko proiektu baten aurrean gaudelako. Eta Getxon jarraituko dugu dudarik gabe bide hau lantzen eta gogo gainera. Hor ditugu ere Fadurako Ostalaritza Zentrua edo Mugikortasun Iraunkorraren Zentrua adibide bezala. Ez dugu atzera emango, ez modernizazio prozesuan, ez prozesu horren barruan, oinarrizkoa den sustapen ekonomikoan, ez da ez ikuspegi soziala helburua duen gure lanean.